Hemen, eskatzen dena da aurrezatea ea zilar sulfato auspeatuko den, ala ez, nahasketa bat egin ondoren. Eta nahasketa hori da, magnesio sulfato tan 0,001 molar den mililitro bateko disoluzioa, hau da, hemen daukagun disoluzioa. Disoluzio hori gehitzen zaio zilar nitratotan 5,0 bider 10^-4 molar den disoluzio baten 100 mililitroei. Orduan, nahasketa egiten dugu bi disoluzio hauen artean. Eta sortzen den disoluzioan, jakin nahi da, ea zilar sulfatoa auspeatuko den ala ez. Beraz, hasiko gara, betiko moduan, gertatzen diren erreakzioak aipatzen. Gertatzen diren erreakzioak dira jatorrizko disoluzioetan, magnesio sulfatoa, uretan disoziatu egiten da magnesio katioia eta sulfato anioia emanez. Horrek erabat disoziaturik daude. Jatorrizko disoluzioetan ez dago auspeakinik. Eta zilar nitratoa uretan ere bai. Disoziatzen da zilarra eta nitratoa emanez. Baina, biak nahaztu ondoren, gerta daiteke, zilar sulfatoa, goian aipatzen den, auspeakina eratzea. Zilar sulfatoa, ondo formulatzen badugu, zilar sulfatoa, auspeatuko balitz, oreka bat egingo litzateke, disolbatu bari dagoen gatza eta disolbatuta dagoen gatzaren artean. Eta disolbatuta dagoena era disoziatuan agertzen da. Eta hemen bi bat ipini behar du. Beraz, betiko moduan, 3 erreakzio ipini behar dugu, 2 jatorrizko disoluzioetan gertatzen direnak, eta 3. gerta daiteken auspeakinaren disolbagarritasun oreka. Orduan, zer gertatu behar da auspeakina egoteko? Auspeakina egotekotan egongo da zilar sulfatoarena, eta bere auspeakina egoteko beti dakigu gertatu behar dena da biderkadura ionikoa izanen behar dela disolbagarritasun biderkadura baino handiagoa. Orduan, hau da gertatu beharko litzatekena auspeakina egoteko. Guk biderkadura ionikoa kalkulatuko dugu eta KS-rekin alderatuko dugu. Eta orain galdetuko duzue. Eta nun dago KS? KS zilar sulfatoarena. Datu hori derrigorrez emonen behar da. Bai? Hau da, KS hori liburuan bilatu dugu zilar sulfatoaren disolbagarritasun biderkadura 1,4 bider 10^-5 da. Beraz, datu hau eskezkatu, ze emon behar zaizu. Galdetzen bada behintzat, ia auspeakina eratzen den ala ez. Guk beraz egin behar duguna da QS bilatu. Hau da, topa behar dugu QS, hau da, biderkadura ionikoa deitzen dena, topa behar dugu, eta gero alderatuko dugu KS-rekin. Zer da QS? QS da biderkadura zilar katioiaren kontzentrazioarena berbi eginda bider sulfatoaren kontzentrazioa berbat eginda. Hau KS-ren
modukoa da, KS-ren itxura du. Baina KS-en, badakizu, guk ipintzen duguna da, hemen konzentrazio maksimoak ipintzen duguz. Eta orduan, maksimoak ipintzen baduguz, hemen KS lortuko gendun, bai? Egiten dago pixkat gogoratzeko, bai? Hau izango litzateke KS, baina guk QS kalkulatu behar dugu. Orduan, QS esan dut dala disoluzioan dagozen kontzentrazioak zilarrarena eta sulfatoarena biderkatuta eta zilarrarena berbi eginda. Beraz, gure helburua da orain lortzea kontzentrazio bi hauek, biderkatu eta KS-rekin alderatu. Nola aurkitzen dugu zilarraren kontzentrazioa? Zilarraren kontzentrazioa kalkulatuko dugu zilarraren molak zatitxuta volumen totalarekin. Eta sulfatoaren kontzentrazioa sulfatoaren molak volumen totalarekin. Zein da volumen totala? Volumen totala da volumen bien arteko batura. Mililitro bat, disoluzio baten, nahaztu egiten duguna, eta bestian 100 mililitro. Beraz, 101 mililitro, baina hori litrotan ipiniko dugu 0,101 litro. Beraz, faltatzen zaiguna da, kalkulatzea, zein dan zilarraren kontzentrazio, mol kopurua eta zein sulfatoarena. Nola kalkulatzen dugu zilarraren mol kopurua? Lehenengo, kalkulatuko dugu, zenbat mol dauden zilar nitrato. Nola kalkulatzen dugu hori? Goazen zilar nitratoaren disoluzioaren datuetara, eta volumena 0,1 litrokoa da, ez da, 100 mililitrokoa. Bider kontzentrazioa, 5 bider 10^-4 mol, zati litro. Beraz, zenbat mol daude? 5 bider 10^-5 mol zilar nitrato. Baina, guk dakigu zilarra bat dagoela mol zilar nitrato bakoitzeko. Hau da, bardinak direla mol kopurua, zilar nitratoarena eta zilarrarena. Beraz, 5 bider 10^-5 mol zilar daukagu. Hortik, ateratzen dugu, zindan, zilarraren kontzentrazioa. Esan dugu, zilarraren kontzentrazioa, etorten bagara ona, zilarraren kontzentrazioa dela, zilarraren molak, zati volumen totala. Zilarraren molak oraintzen aurkitu ditugunak, 5 bider 10^-4, zati volumen totala, zati 0,101 mol litroko. 4,85 bider 10^-4 molar ero mol litroko. Ja, kalkulatu dugu zilarraren kontzentrazioa. Biderkadura ionikoa egiteko, oso ondo, etorten zaiguna, zebekero biderkatzia baino ez da. Nola kalkulatzen dugu, orain, sulfatoaren kontzentrazioa, zeda biderkadura ionikoan behar dugun bigarrena. Esan dugu, sulfatoaren kontzentrazioa kalkulatzeko behar ditugula zenbat mol sulfato dauden volumen totalarekin. Pizkat arinago egingo dugu, bale? Sulfatoaren kontzentrazioa, ze izango da? Sulfatoa, nondik dator? Magnesio sulfatoaren disoluziotik. Beraz, hor ipini behar duguz, mol sulfato, zati 0,101. Bai? Zuzenago egingo hemen, bai? Eta goian ipini behar du zenbat mol sulfato. Zeran egiten dut mol sulfatoaren kalkulua? Biderkatuko dut, kontzentrazioa, magnesio sulfatoarena, 0,001, mol litroko,
Bider, volumena, mililitro bat. 0,001 litro. Eta ja zuzenian egiten dut eragiketa osoa. Berdin, 9,9, bideramar -6 molar. Kalkulatu dugu hemen ja sulfatoaren konzentrazioa. Orain kalkulatu behar dugu disolbagarritasun biderkadura. Hau da, biderkatu behar ditugu zilarraren konzentrazioa, baina gogoratu berbi eginda eta sulfatoaren konzentrazioa. Hau da, disolbagarritasun biderkadura ematen du 4,85 bideramar -4, berbi, bider 9,9 bideramar -6. Berdin, 2,4 bideramar -12. QS-ek, beraz, KS-rekin alderatuta, balio txikiagoa dauka. KS baino txikiagoa da. Beraz, ez da zilar sulfatoaren hauspeakinik agertuko. Hori izango da erantzuna.